Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera, gaurkoan gurekin izango ditugu alde batetik Euskalgintzaren Kontseilutik Paul Bilbao eta bestetik Elako kidea den Eizai Buganda. Baina orain has gaitezen betiko edukiekin. Gaur 2022ko martxoaren 30 da ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean, baina 1830 urtean, Espainiako Fernando Zazpigarrenak pragmatika sanzion legea promulgatu zuen, lege salikoa baztertuz eta emakumei tronurako bidea zabalduz. Egun berean, baina 1853 urtean, Vicent Van Gogh margolaria jaio zen. Urte batzuk beranduago, 1969an, John Lennon eta Yoko Ono ezkondu ziren Gibraltarren. Eta bukatzeko gaur bezalako egun batean, baina 1987 urtean Madrilen koltzaren epaiketak hasi ziren. Olio desnaturalizatuak pozoinketa kolektiboa eragin zuen, 900 pertsona baino gehiagoren heriotza eraginez eta 20.000 bat afektatu. Ikus ditzagun orain gaurko albisteetako lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur martxoaren 30 da asteartea, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Ikama ikasle antolakundeak greba eta mobilizazioak egin zituen atzo Euskal Herri osoan, hezkuntza sistema aldatzeko lelopean. Iruñako manifestazioa eguerdian abiatu zen Nabarreria plazatik. Maiatzaren 7an Nafarren hizkuntza eskubideak errespetatuko duen mereximenduen dekretu baten alde kalera ateratzeko deia egin du kontseiluak. Nafarroko lehendakariak harrera egin dio Patxi Bera Foru Komunitateko Arartekoari. Nafarroko amiantoren biktimei laguntzeko elkarteko, Adaban eta Lizarrako Agni enpresako amiantoak kaltetutakoen plataformako kidek adierazi dute garrantzitsua dela Nafarroan amiantoa ezabatzeko plan zuzentzailea gauzatzea eta betetzea. Iruñak bertze 59 kamera instalatu eta hainbat eremutan argiztapena hobetuko du herritarren segurtasuna handitzeko. Iruñak Madrid Fusion nazioarteko azokaren 20. edizioko ardoaren gela sortu berrian parte hartuko du. Iruñerriko mankomunitateak insektu hotel bat instalatzen du areatzean Uharten. Euskalmet Meteorologiaren Euskal Agentziak eta AEMET Espainiako Meteorologia Agentziak abisu horia ezarri dute elurragatik ostegunerako eta ostiralean elurkota are gehiago jaitsiko dela ohartarazi dute. Gomez kontseilaria eta parlamentuko kideak funesera joan dira uholden eragina murrizteko Ebro Resilience estrategiaren helburuak bertatik bertara ezagutzeko. Koronavirusaren tratamenturako Paxlovid botika berria apirilaren 4tik aintzinera hartzeko aginduko zaie arriskuko gaixoei. Nafarroko Museoko kaperak 3 musika kontzertu eta dantza emanaldi bat hartuko ditu apirilean. Aragoiko gobernuak antolatutako Espielo Agora por l'Aragonés dokumental etnografikoaren nazioarteko jaialdian irabazle izan da Iñaki Atxa Aranburu Baztandarra. Baztan bidasoa Selvas Unidas de Navarra lanarekin. Espainiako eta nazioarteko emakumezkoen tropeleko onenat Nafarrora itzuliko da maiatzan. Apirilaren 3an igandean, lasterketa solidarioa ospatuko da Iruñan, Ukrania alboan gobernuz kanpoko erakundeak antolatua Entre Culturas eta Nafar San Ignacio Jesuitas ikastetxearen. Aporafobia Stop pobreziaren aurkako antzeslana eskainiko da ostiralean beran eta igandean Baluarten. Eta orain pasa gaitezen aste honetako agenda errepasatzera. Gaur martxoaren 30 asteazkena Pirinioetako bidea hitzaldia eskainiko da Katakraken Amalur Albarezen eskutik arratsaldeko 7:00. Ordu berdinean baina karrikirin barnetik solatzen zaitut 8 ahots itsasertzetik liburuaren aurkezpena egingo da Leire Vargas, Miren Irizar, Josune de Goñi eta Ane Zubeldiaren eskutik. Eta arratsaldeko 7:00 ere baina Nafarroako antzerki eskolan eta Kitxorikez antzerkia ikusgai egongo da.
Asteazkenarekin bukatzeko arratsaldeko 8:30 Iruñeko Herriko Tabernan Sutagar taldeak kontzertu akustikoa eskainiko du. Bihar martxoaren 31 osteguna arratsaldeko 6etan Atarrabiako kulturretxean Pontxoren altxor sekretua ipuin kontalaria Jaione Urtasunen eskutik. Ordu berdinan baina San Franen Kamixibai ipuin kontalaria Isabel Salcedoren eskutik. Arratsaldeko 6:30 Katakraken solasaldia egongo da, Unai Dufur, Maitane Jungitu, Begoña Garaikoetxea eta Amets Aranguren gazteen eskutik. Eta beranduago arratsaldeko 7:00 emakume okerraken eskutik kontzertua egongo da Atarrabiako kulturretxean. Eta bukatzeko ordu berdina baina labagunean, bertso hori finaleko bertso saioa ikusgai, Aner Euskitze, Aize Arana, Peio Ardaitz, Eukene de los Aires, Bitxori Elizalde eta Xabat Ilarregiren eskutik. Eta apirilaren 2 larunbata Korrika Iruñetik pasako da goizean zehar. Eta agendarekin bukatzeko arratsaldeko 7:30 Berriozarko auditorioan Berriozarko Elkarrekin koralak kontzertua eskainiko du. Aztertu ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Lerroburu nagusienak dioenez, epai batek berretsi du UPNek garraioaren hiriko kontzesionarioari mesede egin ziola. Beherago argazki batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak. 7 kamerak zelatatuko dute Gazteluren itzulera. Bestalde egunkariak jakinarazi du erregaia ostiraletik aurrera jaitsiko dela. Eta horretaz gain egunkariak nabarmendu du estatuko osasuna seguru pribatuaren tasarik txikiena Nafarroak duela. Beherago egunkariak azpimarratu du epaile britaniarrak ez diola uzten emerituari bere immunitateari buruz epaia errekurritzen. Eta horretaz gain Errusiak Kiebeko operazioak murriztuko dituela eta Ukrainiak NATOri uko egitea eskaini duela ohartarazi du. Bukatzeko azkeneko lerroburuak dioenez, arreta, prestakuntza eta sustapena Navarra Music Commissionen ardatzak dira. Orain Diario de Navarrara pasako gara. Egunkariaren lerroburu nagusienak dioenez, Nafarroan 8.000 errentarik mugatu ahal izango dute haien etxebizitzaren alokairuaren igoera. Ondoan egunkariak gorriz nabarmendu du Iruñeak 59 segurtasun kamera jarriko dituela aisialdi guneetan. Eta honen azpian argazki batek lagunduta, Ukraina eta Errusiaren arteko gerrari buruz horrela dio hurrengo lerroburuak. Lehen itxaropen izpi bat. Goiko aldera itzulita urdinez azpimarratutako lerroburuetatik lehenengoak horrela dio, mende erdiko fideltasun osasunista. Bigarrenak honen harira horrela dio, osasunak unzue omenduko du. Eta hirugarrena bukatzeko, laso piloteriaren aipoa da eta horrela dio, ez naiz modako aurrelaria. Gararekin jarraituko dugu orain argazki batek lagunduta, azalaren lerroburu nagusienak dioenez, Errusiak Kieben aurkako erasoa arindu du, negoziazioek aurrera egin ostean. Honen ondoan horrela dio hurrengo lerroburuak, laguntza kritikoa Madrilek onartutako txoke planari. Horretaz gain egunkariak azpimarratu du Tapiak bere planen eta Arriolaren planen arteko desberdintasunei erreparatu diela. Bestalde hurrengo lerroburuak dioenez, AIk traizio istorio bat botere egonaldietan bezala definitu du 2021 urtea. Ondoan horrela dio editorialaren izenburuak, mundu osoan bira autoritarismorantz. Eta bukatzeko Unai Laso eta Ander Rimaz pilotariaren aipoa nabarmendu du eta horrela dio, gaizki moldatuta ez ginen hemen egongo. Berria egunkaria aztertuko dugu orain Nazalaren lerroburu nagusienak dioenez, Euskal Hiztunen gutxiespena salatuko du Kontseiluak Iruñean. Honen azpian argazki batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak, distentsio adierazpenak Turkiako mahaian. Beherago beste argazki txikiago batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak, gutun zuria, kalifatidesi eta meaberi aitortza. Bestalde egunkariak azpimarratu du dieselaren egarria asetzeko zailago.
eta horretaz gain, Euskal Autonomia Erkidegoko Arartekoari osasunaren arloari egindako kexak bikoiztu egin direla jakinarazi du berriak. Bukatzeko Ander Rimazen argazkia eta aipoa nabarmendu du egunkariak eta horrela dio: finala jokatzea sekulako saria da. Euskal Herria Irratia bukatzeko lerroburu nagusienak dioenez, amiantoa kentzeko plana bete dadila eskatu dute. Bestalde, Iruñeko udalak 59 zaintza kamera gehiago jarriko dituela ohartarazi du Euskal Herria Irratiak. Eta bukatzeko lotura filmseko Miren Belastegiren aipoa nabarmendu du eta horrela dio: Euskal animaziogintzak kalitatezko filmak sortu ditu, bidea egiten ari gara. Movistarren pertsonen bizitza hobetu nahi dute izan ere orain gigabaterainoko zuntza datu infinituak eta Movistar Plus futbolarekin izateaz gain, smartphone bat eta Netflix 3 hilabetez izan ditzazkezu opari gisa. Hori guztia 125% deskontuarekin 4 hilabetez funzion selekzion berrira pasatzen bazara. Pasa zaitez Movistarrera eta ikusi zuk zeuk zergatik den bizitza apur bat hobea. Ikus dezagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena zein den. Gaur giro motela espero dugu eta euri txikia egingo du. Noizbehinka egingo du euria eta zenbailekutan baliteke une batzuetan euria ugariagoa izatea, batez ere kantauri isurialdean eta arratsaldetik aurrera. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da bolada gogorrekin eta ziertzoa zakar ibiliko da Ebro bailaran. Temperatura maksimoek beste koska bat egingo dute behera. Eta ostegunean giro hotza eta euritsua lainotuta egongo da eta euria egingo du batez ere ipar isurialdean. Arratsaldean eta gauean gainera zaparrada trumoitsuak bota ditzazke, izan ere ezegonkortasuna handitu egingo da. Eilurko eta eguna amaitzerako 700–900 metro ingurua jaitsiko da. Haizeak iparraldetik joko du bolada gogorrekin kostaldean eta mendi inguruetan, ziertzo ere zakarri ibiliko da Ebro ibarrean eta temperatura maksimoek ez dituzte 12 eta 13 gradu zentigradoak gaindituko. Gaurkoan Euskalgintzaren Kontseilutik Paul Bilbao etorri zaigu gurekin hitz egitera. Zer moduz zaude, Paul? Ongi, ohiko moduan lanez gainezka, eta guztiari erantzuteko prest. Paul, Euskalgintzaren Kontseilutik Nafarroako merezimenduaren legea salatzeko prentsaurrekoa egin duzue, mobilizazioak ere iragarri dituzue, baina, hasteko eta testuinguruan jartzeko, pixkat kokatzeko hasieran, konta iguzu, zertan datza horrela laburki nahi baduzu azaldu Nafarroako merezimenduaren lege hori? Dekretu hau badator bere garaian auzitegiek bertan bera utzi zuten beste dekretu bat ordezkatzera. Aurreko gobernuak administrazioko lanpostuetan Euskararen ezagutzak ze balorazio izan behar zuen zehaztu zuen, tamalez auzitegiak artikulu asko bertan bera bota zituen, eta orain hori konpontzeko dekretua onartu nahi dute. Afera da, gobernuak zirriborroa aurkeztu zuenean, guk atzerapausoak detektatu genituela. Eta atzerapausoiek oso larriak dira, batetik, garai bateko hizkuntza politika ilunetara eramaten gaituztelako, eta uste genuen etapa hori gainditutzat jo behar genura Nafarroan, eta gero bestetik, hone guztiak eragina izango duelako ertaen eskubideetan. Eta segatik ez den dugu atzerapausoa, 3 adibide erraz. Lehen, 2009-tik, eremu misto delakoan, lanpostu guztietan baloratzen da euskaren ezagutza.
gutxi bada ere, oso gutxi, 3%, baina guztietan. Oraingo proposamenean, hainbat lanpostutan, ez da ezer baloratuko. Hori ez da inoiz gertatu Nafarroan. Inoiz ere ez. Orain hori gertatzea nahi dute. Edota aurreko gobernuak onartu zuen dekretuan, eremu euskaldunean, euskararen ezagutza hainbat lanpostutan 20% baloratuko zen. Eta auzitegiek neurri hori egokitzat jo zuten, balekotzat jo zuten, orain gobernuak hori ezabatu da alegia. Auzitegiek egin ez dutena, gobernuak egin du. Eta noski, ingelesaren, frantsesaren eta alemana ezagutza beti baloratzen da. Orduan, atzerapauso larriak direla iruditzen zaigu, eta esan bezala, hemen eskarari puntuazioaz edo merezimenduaz, hemen ari gara herritarren eskubidez. Azken finean, horrek esan nahiko du, etorkizunean, gero eta zailagoa izango dela herritarren hizkuntza eskubideak bermatzea. Zuk aipatu zu atzera pauso hitza, ez da, orduan, zure ustez, zergatik gobernu honek hartu du erabaki hau edo neurri hauek? Nik uste dut, besteak beste, hor ere badago dela, sindikatu batzuek egiten dituzten presioak, gainera hori iruditzen zaigu, erabakia parametro desegokietara eramaten dutela, azken finean gobernuari dagokio herritarren eskubideak bermatzea, eta batzuek jartzen dute mahai gainean, pertsonok funtzionario izateko gakotzen artean dugun eskubidea, eta hori berez ez da ez ditzen. Gobernuak neurriak hartu behar ditu herritarren eskubidea bermatzeko, eta langile edo pertsona prestuenak herritarren eskubidea bermatzeko. Hor badago inertzia bat, eta gero, argi dago, gobernuan dauden alderdien artean, badagoela desadostasuna hizkuntzaren gaian, eta dekretuari dagokionez, indar baten posizioa gailentzen ari dela. Hor ere, iruditzen zaigu, bai gobernuan dauden eta gobernuaren ekimenak sustengatzen duten alderdiek nolabait presio handiagoa egin beharko luketela. Izan ere, esan dudan bezala, marra gorri batzuk gaindituko dira, eta 2022 urtean ezin da onartu, eta horrela esan nahi dugu, izkilarriz eta beltzez ezin da onartu ingelesak, frantsesak eta alemanak euskarak baino garrantzi handiagoa izatea. Horrek eskubide eta eragina dauka, baina baita komunitatearen autopertzepzioan. Balio simboliko handia dauka, ja legez ezartzea Nafarroako eremu askotan hizkuntza horiek garrantzitsuagoak direla. Eta zuek, kontseiluak hasieratik, dekretu ateraztenetik oso argi utzi zenuten horren aurka zeundetela, zuk aipatu bezala eskubideen urraketa zela eta ez zela duinez. Zein izan da gobernuaren erantzuna aste hauetan zehar? Ez da egon erantzunik, alegia gudak egun gauza bakarra da dekretua funtzio publikoaren maitik pasatu zutela, badakigu sindikatuek ekarpenak egin zituztela, gobernuak berak aitortu zuen nolabait esatearren euskarari lotzen zitzaizkion, modu positiboan lotzen zitzaizkion ekarpenak, alegia elak eta labek egindakoak atzera botako zituztela, eta ez dakigu beste sindikatuek egindakoekin zer gertatu zen. Gobernuak aipatu zuelako agian horiek kontuan hartuko zituztela, eta horiek ziren dekretua are gehiago kamustuko zutenak. Ordutik ez dakagu beste berririk, oraindik dekretua pasatu behar da Nafarroako kontseilutik, pasatu behar da Nafarroako Euskararen kontseilutik, dekretu hori gobernu irekian jarri beharko lukete ekarpenak zuzenean egiteko, baina gu badugu sentsazioa gobernua nahita ari dela prozesua atzeratzen, gure ustez, kalkulu elektoralak egiten ari delako hurrengo maiatzean, hauteskundeak izango dira Nafarroan, eta alderdi batek uste du
dekretu honek bozkak ekarriko diziola. Eta orduan, ari da politika ez herritarren eskubideen arabera egiten, baizik eta bere behar elektoralen arabera. Eta hasieran aipatu dugun bezala, hori prentsaurreko beharra ikusi duzu eta mobilizaziorako deialdiaren beharra ez, zergatik momentu honetan? Uste dugulako nahi izatera, oraindik aukerak egon daitezkeela dekretuen edukia aldatzeko. Alegia, kontseilariak berak esan zuen, aztertzen ari zirela ea sindikatu batzuen ekarpenak sartuko zituzten. Horrek esan nahi du beraz, dekretuaren behin betiko bertsioa ez dagoela. Horrezegatik, uste dugu, orain dela momentua, presioa egiten jarraitzeko. Honezkero sindikatuekin bildu gara, ari gara beste eragile batzuekin ere biltzen, eta uste genuen, desadostasun hau kalera eraman behar dela. Kalean ere erantzun behar diogula bidegabekeria honi, eta azerreaz gain aldatzeko eskaera egin behar dugula Iruñeko karriketan. Eta hasteko Paul, prentsaurreko horretan, zer iragarri duzue? Iragarri dugu kontseiluak mobilizaziorako deia egiten duela eta mobilizazio bat antolatu duela. Maiatzaren 7an, larunbatarekin, arratsaldeko 5:00 Antonioti parketik abiatuko den manifestazioa. Esan bezala, uste dugu gobernuak ikusi behar duela, herritarrak ez daudela dekretu honen alde, erakutsi nahi dugu gizartean, erakutsi nahi dugu nafarrak ezin direla gutxietsi, nafar guztiei eskubide guztiak aitortu eta bermatu behar zaizkiela, euskaraz bizitzeko eskubidea badugula eta gobernuari dagokiola euskaraz bizitzeko eskubide hori bermatzeko neurriak. Esan bezala, hori guztia kalean erakutsi behar dugu. Zenbateko garrantzia dauka zuretzako Paul ateratzea kalera eta jendea biltzea batzea ez erakusteko desadostasun, zerbaitekiko desadostasuna dagoela? Oso garrantzitsua. Egia da gizarte mugimenduentzat kalea gure espazio naturala da. Horrek ez du esan nahi, esan bezala, kontseilua bezalako lanketak egiten ari ez denik. Ari gara sindikatuekin, gainerako eragileekin, kezka hau partekatzen, ulerrarazten zergatik eskatzen dugun dekretuan aldaketak egin behar direla. Horrexegatik oso importantea da eztabaida parametro egokietara ekartzea. Eskubideak dauden jokoan, azki da, nahikoa da, herritarrak ezin dira gutxietsi. Bada garaian, teorian gobernu hau justiziaren alde badago, berdintasunen alde badago, ezin zaio onartu hizkuntzai dagokionez lehen eta bigarren mailako herritarrak egon daitezen hori bermatzea, ezta? Horrexegatik uste dugu hau guztia kalean erakutsi behar dugula. Desadostasuna kalera eraman behar dugula. Eta orain arte, herritarrek zer postura esan erakutsi dute orain arte uste duzue jendearen babesa dagoela eta jendea zuekin batera mugitu nahi duela? Egia da, hau guztia gizarteratzea ez dela erreza. Nafarroan, Euskaren legeak min handia egin du. Izan ere, badira hainbat hamarkada, non herritarrei esan zitzaien, herritar askori esan zitzaion, ez zeukala euskaraz bizitzeko eskubidea aitortuta. Eta horrek eragina dauka azkenean autopertzepzioan. Azkenean, invisibilizatzen bada euskararen beraren erabilera, euskara jakiteak ez badakainolako elementu positiborik, eta horrek eragina dut. Hori izan da, Euskaren legeak tamalez lortu duena. Baina horri ere aurre egiten dion mugimendua badago. Pozarren ari gara ikusten Nafarroako hegoaldean, agerraldiaren bidez sortzen ari diren dinamikak. Hor dago dinamika ere. Ostiralean, ostegunean, korrika abiatuko da. Asteburuan Nafarroan egongo da, Nafarroako
luze zabalean. Etorreri erakutsiko da, badagoela komunitate bat, euskaraz bizitzeko autua egin duen komunitatea, euskara bizitzeko eskubidea aitortu behar zaion komunitatea. Eta horrexegatik, komunitate horri ezin zaio muzin egin, komunitate hori kontuan hartu behar du gobernuak bere politikak aplikatzen dituenean, eta horrexegatik ezin da onartu, halako komunitate bizi bat egonda, komunitate horren hizkuntzari ez erreparatu, eta bai ordea, Nafarroan ez berezkoak, ez ofizialak diren hizkuntzei. Honen arira, Paul, zure ustez, zen izan beharko litzateke Euskaren dekretu egokia gaur egungo egoerara moldatuta ez egokituta? Bueno, hor badugu arazo bat, eta arazoa da, esan bezala lege murriztaile bat dugula. Orduan, egia da, gaur egun dakagun legeak ez dituela aukera asko eskaintzen beharko genukeen dekretua abian jartzeko. Zoritzarrez, auzitegiak balio batuko lituzkelako hainbat artikulu. Orduan, badakigu sakoneko arazoa zein den. Hala ere, gure ustez badira premisa batzuk. Onartezinak diren premisak. Eta bada, lehen aipatutakoa. Euskara beste hizkuntzen azpian egotea. Hori ezin da toleratu. Bestelakoan, seguramente, desadostasunak izango ditugu. Guk eskatuko dugu are gehiago baloratzea, beste batzuen, bueno, soria sartuko gaitezke edo sar gaitezke negoziazio prozesu batean, eta alde bakoitzak utzi beharko ditu katazuluan hile batzuk, adostasun batera iristeko. Kontua da, oraindik prebio batean gaudela. Eta horregatik esaten dugu onartezina dela dekretu honek planteatzen duena. Batetik, auzitegiak onartutakoa ere atzera bota nahi duelako, horrek erakusten du afera ez dela bakarrik juridikoa, eta gero bigarrenik esandakoa. Inolako estatusik ez dakaten hizkuntzei trataera privilegiatu hori ematea. Eta kasu honetan, dekretu honekin, lehen aipatu dugun bezala, hau ez da, zirriborro bat da, oraindik ez, eta orduan zenbat denbora dago behin betikoa onartzen den arte? Ez dakigu, baina guk entzun dugunaren arabera, gobernua saiatuko da ahalik eta gehien luzatzen prozesua. Bera gero, atarramendu elektorala atera nahi diolako. Kontuan hartu behar dugu, 2019an balio betu zuela auzitegiak dekretua, 3 urte luze joan dira ordutik. Eta garai hartan, kontseilariarekin bilduzan, esan geniolako epai horri elegitea jartzi ezaion, esan ziogunez ez, honezkero dekretu berria prest zutelako. Hori, orain dela 2 urte eta erdi. Eta, karo, kontua da bien bitartean, hainbat lan deialdi egon dela. Eta lan deialdi horietan, lanpostu askotan, ez da kontuan hartu euskararen ezagutza dekreturik ez zegoelako. Orduan, iruditzen zaigu, hemen azkenean, intentzionalitate bat egon dela dekretua ez ateratzeko. Eta zu pertsonalki, Paul, zer uste duzu gertatuko dela, itxaropena daukazu egoerarekiko, uste duzu aldatzeko aukera egongo dela? Gure helburua hori da, badakigu ez dela erraza, esan bezala beste interes batzuk daudelako, eta ja nik uste dut alderdiak Nafarroan hauteskunde klabean ari direla pentsatzen, tristea da, teorian alderdiei dagokie instituzioak kudeatzea, hain zuen ere, herritarrei ahalik eta zerbitzu egokien emateko, baina zoritzarrez, beraien klabeak ez dira orain horiek. Orduan, ez dakigu zegetatuko den, badakigu ez dela erraza, baina eusagintza ezin datzean geratu. Orain dela 20 urte, orduan, agintean zegoen alderdia hau egin zuenean, kalera atera ginen. Orain berriz ere kalera atera behar dugu, ulergaitza litzatekelako batzuekin kalera ateratzea, eta neurri berdinak aplikatu nahi dituztenekin kalera ateratzea. Horrexegatik, guk presionatzen jarretuko dugu. Zer horri ikusten duzu maiatzaren 7irako? Espero dezagun jendea biltzea, nik espero dut berriz ere euskaraz bizi nahi duen
komunitate arroaren irudikatzea. Egia da, bagoazela gure azerrea adiraztera, bagoazela gobernuari eskakizun batzuk egitea, baina horren guztiaren gainean, bagoaz erakustera Nafarroan badagoela euskaraz bizi nahi duen komunitatea, komunitate horrek euskaraz bizitzeko eskubidea duela, eta beraz, euskaraz bizitzeko eskubide hori bermatzea ezinbestekoa dela horretarako gobernuak urratsak egin behar dituela. Harrotasunaren irudia erakutsiko dugu maiatzaren 7an. Harrotasunaren irudia aipatu oraintxe, eta zer izango da zuek helarazi nahi duzuen mezua eta leloa egun horretan? Esan bezala, herritarrak ez gutxietsi, eskubidea guztiontzat. Hau azken finean, eskubidea afera bat delako, esan bezala, ez gara gatramilatuko dekretua bai dekretua ez, odelako gauzekin. Zez, gu bagoaz, koska bat gora. Gobernuak, herritarrak gutxiesten jarratu nahi du, ala herritar guztien eskubideak kontuan hartu nahi ditu. Hori da gobernuak bere buruari egin behar dion galdera. Zein da bere asmoa? Diskriminatzen jarraitzea edo behingoz berdintasunari begirako neurriak hartzera. Hori da gure leloa. Paul, elkarrizketa bukatzen joan behar dugu, orduan elkarrizketa bukatzeko edo borobiltzeko, ez zer gehiago egitu nahi baldin baduzu, berriro ere zure txanda. Ikusleak animatu, oraindik hilabete luzea falta da, tartean, esan bezala, korrika sartuko da Euskal Herrian eta Nafarroan, zesantua ere badugu, ez badakigu goiz iragarri dugula manifestazioa, baina nahiko genuke auzozazko herri-zerri herritarrak antolatu, beharrezko bada autobusak antolatu, maiatzaren 7an beste behin komunitatea badagoela erakusteko eta gure bizitzako, euskaraz bizitzeko eskubidea aldarri ozena egin dezagun. Oso ongi, Paul, honekin bukatu dutzaten bat dut elkarrizketa, eta berriro beste behin zure denbora eskintzagatik eta gurekin informazio guzti hau partekatzagatik ere bai. Plazera izan da. Berdin, eskerrik asko. Pasa gaitezen gaurko Iruñerriko udaletako albisteak ikustera. Aste Santuko Eguesibarreko hiri kanpaldia fasen, zeinetan jarduera eskulan jolas eta dinamika ezberdinen bitartez aurrek sortu eta jolastu ahal izango dute aisialdi osasungarri baten testuinguruan. Jarduerak fasen eta Sarrigurengo plaza eta kaleetan zehar burutuko dira, 2022ko apirilaren 19tik 22ra, goizeko 10:00 eguerdiko ordu batetara. 4 eta 12 urte bitarteko aurrei zuzenduta dago, eta martxoaren 28tik apirilaren 7ra udaletxearen web orrian inprimakia betetzen halko da. SMS bat bidaliko da behin betiko plazen esleipena jakinarazteko, ordainketa telefonoz egingo da apirilaren 12 eta 13an, eta plaza behin erreserbatuta ez da dirua itzuliko. Bestalde, zurrumurruen aurkako agenteen tailerra eskainiko da Ibarreko 13 eta 15 urte bitarteko gazteentzat apirilaren 26an asteartea eta 28an osteguna. Tailerra partaidetza eta bizipen metodologien bidez garatuko da, eta oinarrizko kontzeptuak aurkezteaz gain, eguneroko errealitateen inplikazioak eta ondorioak aztertzeko aukera emanen dute. Lehendakaritza batzordeak 2.882.463,25 euroko aurrekontua aldatzeko proposamena ezagutu du gaur goizean Next Generation EU funts Europarren finantzaketa duten proiektuetako gastuetarako. Proposamen hori Iruñeko udalaren osoko bilkurak onartu beharko du apirilaren 7an eta finantziazioa jasotzen du emisio baten eremu bat kudeatzeko sistemetarako, trinitarioen igogailurako, disuasio aparkalekuetarako eta bidegorrietarako hiriaren hegoaldean. Horretaz gain, Iruña da martxoaren 28tik aurrera Madrid Fusionen 20. edizioan parte hartzen ari den 16 helmuga turistikoetako bat.
Zaporea Espainia elkartearen eta Turium Institute erakundearen babespen egiten du produktutik haratako izenburupean gastronomiak benetakoarekin, jasangarriarekin eta tokian tokikoarekin harremanetan jarrita lehen mailako helmuga eta esperientzia turistikoak sortzeko duen gaitasun garrantzitsuan jartzen du arreta. Horrela, turismo gastronomikoaren nazioarteko topaketa honetan zehar, antzinako tradiziozko eta etorkizunezko sukaldaritza teknikak landuko dira. Gainera, gaur asteazkena hilako 30, San Lorenzo elizan La Dolorosa jantzi tradizionala egingo da, Karitate eta Bakearen Hermandadeko Kamararen eskutik. Tailua prestatzen da eta Iruñeko Aste Santuan parte har dezan. Gure bakardadearen Andrea da udal jabetzako pasabide bakarra eta hiriko zaharrena. Bukatzeko Iruñeko udala Iruñeko irabazi asmorik gabeko elkarteekin lanean ari da baldin eta aurten proiektuak jarduerak eta prestakuntzak egiten badituzte herritarren parte hartzearen, herritartasun aktiboaren, partaidetzan, gailkuntzaren eta gizarte artikulazioen arloetan. Zalantzak argitzeko informazio lan bat da, 2022ko apirilaren lehenengo 15aldian ustez egingo den udal laguntzen deialdiaren hurrengo argitalpenari begira. Gaurkoan Izaibu Janda, Elako Zerbitzu Publikoen Federazioko arduraduna, etorri zaigu platora gurekin hitz egitera. Kaixo, Izai, zer moduz? Kaixo, egunon, ongi. Ongi? Bueno, konta iguzu, biharko greba deialdia egin duzue adinekoen egoitzetako langileek. Zergatik ze egoeratan zaudete oraintxe bertan? Bueno, zahar egoitzetako langileen egoera kritikoa da, esan behar nuen pandemiatik, baina pandemia aurretik ere egoera oso kritikoan bizi dira langile hauek. Sektoreko hitzarmen badago, estatala dena, eta hori da langileen eskubideak edo regulatzen dituen hitzarmena. Hortik aurrera, Nafarroan zenbait egoitzatan hitzarmen propioak negoziatu dituzte, eta orduan euren baldintzak hobetu dira. Baina daukaten lurra edo hitzarmen estatalak markatzen dituen eskubideak oso prekarioa dira, oso egoera prekarioa ematen dituzte langileak. Orduan, langile hauentzat batez ere da beharrezkoa eta nahitaezkoa Nafarroako hitzarmen propio bat sinatu ahal izatea prekarietate horretatik ihes egiteko. Baina zertan datza hitzarmen hori aipatuzu eskubideak ez dituela bermatzen, ze ezaugarri mota ditu hitzarmenak? Hitzarmen estatalak besteak beste, 1.000 eurotara iristen ez diren soldatak baldintzatzen ditu edo regulatzen ditu, bestetik asteburu bakarreko atsedenaldia ematen zaie langileei, bajak ez dira komplementatzen, ratioak oso altuak dira, badaude oso modu transversalean baldintza oso kaskarrak dira, edozein aspektu kontutan hartuta ikusten dugu oso baldintza txarrak direla. Eta honek zerikusi zuzena dauka, dauden sektorea kontutan hartuta eta baita ere emakumeak direla kontutan hartuta. Orduan, zaintza esparrua da, eta hortaz baita ere emakumeen gain edo emakumeen bizkar dago sektore hau ere, zaintzan aspektu hau, eta horrek eraman izan du, eta eramaten du gaur egun ere oraindik egoera oso prekarioko langileak izatera. Izai, eta beste elkarrizketaren batean aipatu duzu, edo salatu duzu, hitzarmena honen negoziazioa blokeatuta dagoela, ez? Zer esan nahi du horrek? Lau sindikatuok iazko maiatzan hasi genituen negoziazioak eta proposamen bateratu bat aurkeztu genuen, adostutako proposamen bat. Eta hilabeteak pasatzen joan ziren eta patronalen aldetik etzen erantzunik egon. Bi patronal daude, ANEA eta Lares, eta bi patronal hauen artean aglutinatzen dituzte edo lan zentro guztiak. Lehenengo greba egin genuenean urtarrilaren 13an, aurtengo urtarrilaren 13an, proposamen bat ekarri zuten.
Eta hor, bazirudien igual desblokeatzeko aukera bazegoela, eta ikusi genuen greba eraginkorra izan zela gutxienez proposamen bat ekartze aldera. Baina berehala ikusi genuen proposamen hori horrek ez zituela ez da oinarrizko eskubide batzuk edo aitortzen. Aspektu askotan hitzarmen estatalaren literalidadea kopiatzen zuen eta beste aspektu batzuetan inkluso okertzen zuen hitzarmen estatala. Orduan, ez genuen proposamen seriotzat ere hartu eta mantendu genuen gure hausnarketa edo reakzioa patronalaren aurrean, esaten honek blokeo izaten jarraitzen du naiz eta izkutatu duzuen beste modu batez, edo beste blokeo sibilino bat da, aurkeztu dituzuelako paper batzuk, baina hemendik ezin dugu aurrera egin eta haiek ere badakite hori, ez? Orduan, hemen negoziazioetan, bileretan ikusten da eredu talka handia dagoela, patronalen aldetik gure eskubideen aldarrikapen hauetan esaten dutena da aldarrikapen hauek aurrera eraman ez gero, erresidentzia asko itxiko liratekela, errentableak ez direlako. Honek esan nahi du, beti etekin ekonomikoan pentsatzen ari direla, eta hau da baita ere sindikatuen aldetik, eta elaren aldetik, aspalditik gainera, eje estrategiko bada gure sindikatuen eta gure federazioan, Gizarterango Federazioan, zaintzaren publifikazioa. Eta horregatik esaten dugu, enpresak dauden bitartean, zerbitzu hau eta esparru hau ez da duinduko. Ez langileen aldetik eta egoiliarren aldetik, ez? Hora, Nafar gobernua baita ere, mai horretan esertzen dela naiz eta parte ez izan patronalekin negoziatu behar dugulako, baina ezin dugu ahaztu patronalak Nafar gobernuaren dirua jasotzen dutela euren zerbitzua eskaintzeko. Nafar gobernua hor dago eta ikusten du enpresa hauek zertan ari diren pentsatzen. Gure aldetik ez dago berez inongo arazorik, rentableak ez baldin badira, publifikatzeko. Hori da gure aldarrikapen nagusietako bat hori da, publifikazioa. Baina badakigu, publifikazio bide horretarantz joaten edo bide hori hartuta tarteko pauso bat dela Nafarroako hitzarmen propio bat edukitzea. Eta orain fase horretan gaude. Baina guri hori mehatxu bezala esaten dutenean, esaten hombre zer nahi duzu, residentziak istea edo rentablez izatea, hori haien arazo da eta haiek Nafar gobernuarekin konpondu beharreko arazo bada. Orduan hau, zerbitzu hau, zaintzen zerbitzu hau, subkontratatzen den, edo, konzertatzen den bitartean, hau gertatuko zaigu, eta eredu talka hau gertatuko da. Orduan, gu duintasunaz ari gara, nahitaezko hobekuntza batzuetaz ari gara, eta orduan, dagoen sistemak bermatu beharko luke hobekuntza hau, eta ez baldin badu bermatzen, orduan sistemak aldatu beharko du. Eta orduan, zuk aipatu duzu, egoera aldatzeko behar duzuela Nafarroako hitzarmen propio hori egotea ez, aldaketa hori ze egoeratan dago edo ze momentutan zaudete eskakizun hori egin dago, baino... Bai, hitzarmenaren negoziazioa hortan dago, osea, patronalek berez gure aldarrikapena jasotzen ez dituzten bitartean, hitzarmena ezin dugu sinatu, bestela izango zen, oraingo proposamen honekin estatalaren kopia bat, eta gure helburua da hitzarmen estatalak daukan prekariedade transversal horretatik ihes egitea, ez? Horregatik gaude mobilizazioak egiten ikusten dugu mailan bertan, bilerak luzeak dira, tensoak dira, baina ez dira operatiboak, ez dira efektiboak, oso enkonatua dagoelako negoziazioa. Orduan, maitik kanpo mobilizatzen jarraitu behar dugu eta hori garbi ikusten dugu modu bakarra delako aurrera egiteko negoziazioetan. Eta patronalek euren burua ikusteko baita ere presionatua negoziazio hauekin aurrera egiteko. Horregatik, bihar daukagu greba eguna deituta, aurtengo 5. greba eguna da, eta ikusten dugu grebak ematen digula, nahiz eta langile askok ezin duten grebarik egin, eskubide urraketa bat sistematikoa dena dago hemen sektore honetan, ehuneko 100 direlako zerbitzu minimoa, eta horren langile askok ezin dute kalera atera, baina hala ere, jende asko ateratzen ari da kalera, eta mediatikoki eta politikoki baita ere agendan sartzea lortu dugu. Parlamentuan ere egon ginen, eta zaintzaren parte hau, edo zaintza profesionalizatu hau, agenda politikoan badago, eta hori gure interesekoa da lehenbailen hitzarmen hau sinatu ahal izateko.
Aipatu duzu, hori urrengo astean badaukazuela bilera, baina mobilizazioak egiten jarraitu behartu zuela presioa egiteko ez. Baina horren ari zer espero duzue bilera horretatik? Aipatu zu eraginkorrak direla mobilizazioak ez orduan, zer espero duzu urrengo astean gertatzea? Bueno, guk nahi duguna da patronalen diskursoa baldintzatu. Eta horren espero duguna da, ekarri zuten proposamen eskas horretatik hobekuntzak egotea. Badakigu hortik tiratuko dutela, baina guk ere gure indar sindikala erabili behar dugu eskubideen aitortza bat egoteko ahalik eta hoberena dena. Orduan, mobilizazio hauek uste dugu balio dutela gizarteak edo ikus dezan ze beharrezkoa den hobekuntza hau eta kuestionatzen hastea zaintzen sistema hau. Eta horren aurrean patronalek ere eman beharko dute zerbait dena galdu ez dezaten. Orduan, espero dugu greba dinamika hauekin, kontzentrazioekin, manifestazioekin, alde batetik gizartearen errebindikazio bezala hau ulertzen hastea, uste dugu dela zerbait gizarte osoa sensibilizatua dagoena, baina behar dugu baita ere implikazioa manifestazio jendetsuak izateko, behar dugu baita ere interpelazio politikoa existitzea, eta horren jendartearen babesarekin, mediatikoki baita ere edukita oihartzun bat, eta gero langile guztien implikazioa baita ere, uste dugu erraminta hauekin nahikoa dela edo izan beharko lukeela patronalek proposamen berri bat aurkezteko. Biharko manifestazioa 5. da, Izai. Beraz, orain arte ikusi duzuenaren arira, uste duzu herritarrek kontzientzia dukatela egoerarekiko eta babes hori nabari izan duzue edo zer ikusi duzue? Bai, ikusten dugu oso gai hurbilekoa da denontzat eta denok zainduak izan beharko dugu momenturen batean edo orain daukagun norbait hurbil zaindua izan behar duena, ez? Eta ezagutzen dugu zein den egoera residentzietan, ezagutzen ditugu ratioak, ezagutzen ditugu langileak nola dauden eta baita egoiliarrak ere bai. Ikusi dugu pandemian ere nola egon diren langile hauek lehenengo egunetik hor, ikusi dugu ze funtsezkoak diren. Orduan, nik uste dut badagoela sentsibilizazio zehatz bat, gizarte, nik esango nuke osoarena, eta gainera ikusten dela, ez, emakumeak izateagatik eta zaintza esparruan lan egiteagatik egoera prekarioagoan daudela. Orduan, feminismoak ere aurrera egin duen heinean eta soldata arrakala salaketa publikoa izan den heinean eta jendeak ulertu duenean baita ere zerbait estrukturala dela, hortik baita ere ikuste dut izan dela txikimendua handiagoa gizartearen aldetik. Eta martxoaren 8ko manifan adibidez, egon zen momentu bat baita ere bukaerako hitzaldietan, langile hauek parte hartu zutena eta egin zutena deialdia baita ere martxoaren 10ko manifarako bat egiteko. Ikusten dugu hau borroka sindikala da, borroka politikoa da, borroka feminista da baita ere nahita ezean. Eta Izai, hurrengo hilabetetarako ze aurreikuspen motak egiten dituzu? Bueno, guk aurreikuspenak egitea zaila da negoziazioaren inguruan, beste parte badagoelako determinantea dena negoziazioen martxa nola joango den edo jakiteko, baina gure aldetik, desde luego, ikusten dugu ezin dugula honekin gelditu. Eta honek gora egin behar duela eta presioa handitzen joan behar dugula. Orduan, urtarrilaren 13an greba egun batekin hasi genuen mobilizazio ziklo hau, lau sindikatuok elkarrekin hasi genuena, otsailean beste bat egin genuen eta martxoan biharkoarekin martxoan 3 egin ditugu. Dinamika honekin aurrera egingo dugu eta gure esku dauden planteamendu guztiak egingo ditugu. Interpelazio politikoa, mobilizazioak eta prentsa mediatikoki aldugun guztia eta modu antolatuan eta planifikatuan aurrera eramateko. Zeren, urgentziazko zerbait da, guk ere ikusten dugu patronalen erritmoak jarraituz asko luzatu daitekela. Ikusten dugu haiek ez dute noski inongo presarik, oraingo egoera honetan rentable diren residentzia dituztelako eta naiz eta oso egoera prekarioan egon langileak eta egoiliarrak momentu askotan haien nahikoa zaie, ez. Eta oraingo hitz egiten ari garena da eskubideen, oinarrizko eskubide batzuen aitortza.
Eta aitortza hori edo orain egiten da, edo egunez egun urraketa badago, eta hori ezin dugu onartu, ez? Elkarrizketa bukatzen joan behar gara izai, orduan zehozten gehiago gehitu nahi baldin baduzu hori bukatzeko, zure txanda berriro. Bueno, aprobetxatuz bihar mobilizazio eguna dela, bihar eguerdiko ordu batetan, Ama Oblatas erresidentzian egingo dugu elkarretaratzea, erresidentzia parean, eta arratsaldeko 6etan autobus geltoki zarretik manifestazioa aterako da eta Sarasaten bukatuko dugu. Orduan hemendik denak animatu, gizarte osoa ikusle guztiak manifestazio edo mobilizazio ziklo hauetan parte hartzera eta zehazki biharkoetan parte hartzera. Oso ongi. Eskerrik asko etortzagatik izai, eta aurrerago ikusi beharko dugu ez nola biakatzen den eta hitz egingo dugu. Oso ongi, mila esker zuei. Zuri. Hau izan da guztia gaurko, ze eskerrik asko beste behin hor egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.